Atzaldeon, maiatzak 4 Ezoizko udal batza egingo dugu gaurkoan, eta gai zerrendan puntu bakarra dakau 2023 ekitaldiko aurrekontuaren 3. aldaketa. Beraz, aldaketa hori izango da kreditu aldaketa bat, kreditu gehigarrien modalidadekoa, eta bi osagai eukiko ditu, batetikan ingo deu aurrekontuko bi partida handitzu, gerakinetikan, diru zaintzako gerakinetikan finantzatuta. Batetik, ikastolako teliatua aurrekontuan 10 eurokin irikien duen, lerro bat, eta horra gehitzu proposatzen dugu, gehitzia 800.000 euro, eta bigarren lerrua izango litzake ibilgailu berriak berrigadarentzako partida, eta horretan aurreikusi gendun 30.000 euro, eta 50.000 euro gehitzia proposatzen dugu. Numero potoluak dira, eta potoluak dian aldetik iruditzentzat azalpen bat ere eskatzen duela, eta 800.000 euroko kopuru hori nondikan datorren bihar hori azaltzia lau idea eman da. Gogoratuko dugu 2022ko bukaeraldea, azaruaren 22an atea zan deialdixa eta hezkuntza sailak atasoan, Eusko Jaurlaritzakoak, herrizetako ikastetxe publikuetako eraikinak berritzeko, hobetzeko eta obrak etxeko diru laguntzak, ezta? Ikusitza, ikastolako teliatua, intzanetikan, bere horretan dagoela eta konponketa puntualak egin izan diala, baina egoera ez egokixan dagoela, de hecho, neuan euriz etxen doan nian, gaur egun ez da horren beste, baina etxen doan nian itxokinak eta oso modu ez egokixan do, eta teliatuak heldu biharra basakan, eta engendun plantamendu izan zen, diru laguntza deialdixan, engendun teliatu osuantzako plantamendu bat, eta eskaintzen, aukeria zauan, euneko 60 ustezala, 360.000 euroko diru laguntza maksimo bat lortzeko. Proiektu engendun, bisaldu gendun eskaria, eta aurrekontua onartu gendunian, artian, oandikan ebazpen amangabe zauen, horretxo zabaldu gendun aurrekontuan 10 euroko partida batekin, jakinda diru geixo bihar izango zala, baina etzakigun zenbat diruko proiektu izango zen, diru laguntzai lotuta zijoalako. Diru laguntza bat lortu ezkeo kopuru baten sartuko inake, beste diru laguntza bat lortu ezkeo beste kopuru baten akaso. Martzuan, Eusko Jaurlaritzak hezkuntza sailak mantzoan ebazpena, diru laguntzana, eta 360.000 euroko diru laguntza maksimua eman zigun, aurkeztu gendun teliatu osua berritzeko proiektua gauzatzeko, ezta? Askotan ez da gertatzen da, esan enbieu, Euskal Herri danian diru gehixen geuri eman ziguten. Diru gehixen gastatuko deulako ere bai, baina diru laguntzak aiatzen dianian ere, eskartuta ere, egon behar da, ezta? Eta, 360.000 euro horrek, oso ondetorra izakuz. Muterkuri, ezta? Orduan, proiektua beha, 780.000 euro inguru ez, aurrekontuak eta ordoz, 750 proiektuak ero zuzendaritzak, 800.000 euroko kantidade bat aurrekusi deu osatzia partidan, jakinda gastuak horren azpitzik egongo diala, baina margen bat eukitzeko, ezta? Eta orduan, martzuan jakin gendunian diru laguntza mantzigutela eta proiektua bere osotasunean eraman geinkela, jarri ginen gerakinei behira, eta gerakinean jakin arren diru hori eta geixo egongo zala, 2022ko 2002 ekitaldiko itxiera inartian
ezin zan erabili, eta aurreko astian ja amatxu zen, urrengo plenuen emango dugu horren berri, amatxu zen ja zierria, 2022koa, eta orduan, lehengunian ogasun batzorra egin genduen, eman gendu zen azalpenak, kontuen berri, eta gaur dakargu puntua gerakineko diru horiek baliatu ahal izateko. Hori teilatuari dagokionez. Eta bigarren lerruan esan dugu, brigadiantzako... Ibilgailu berritxa. Ibilgailua, hori garoak azalduko dugu nik baino oto. Bai, ibilgailu berri hau da furgoneta bat beso batekin brigadakuak alturako lanak ziurtasunez einalizateko. Alkatia komentatuan bezala lerru eirik egin duen 30.000 eurokin, hasierako asmoa salako leasing edo rentin bitxartez eitxia. Baina azkenengo hilabetietan horren inguruan jardun dugu, informazioa biltzen eta aurrekontu desberdinak eskatzen, eta ikusi dugu ikaragarri garestitzu dela. Orduan, leasing edo rentin bitxartez izan beharrenean, erostia erabaki da, orduan kreditu aldaketa bat behar dugu, 50.000 euro gehiago behar dugu, furgoneta honen prezioa gutxi gora bere 65.000 euro gehi bezadalako, 68.650 euro. Bai, hortaz lehen esan dakua. Bi partida honek osatzeko, batetik 8.000 euroko gehigarri bat planteatzen da teilatuan kontuan, eta bestien 50.000 euro, eta bisak ere gerakinaren finantzaketatika. Bai? Horretxek, azalpenak. Xabi, Inigo, Jose... Bai, ez da luzatu nahi, baina uki gendun azte honetan euki dugu ogasun batzordia eta gaiagoan tratatu gendun, eta pixkatan esan noana laburtuko dut eta errepikatuko dut. Gu, printzipioz, bi inbertsio hauekin ados goz, ikastolako teiatua, gisa da, ikastolia 50 urte daka, eta bilarra badaka, teiatua berritzeko, eta obra potolo bada, 800.000 eurokoa, orduan, gu honekin ados goz, aurrera emateko, eta gerakinetikan, eta diru hori, bideratzeko. Gero bestia da, brigadako furgonetia, eta brigadako furgonetia ere biharrezkoa da, guk ezetzik ez da zaten, aurreko legaldi bukaeran erazigina ja leasing eta rentin edo aukerak eta behi da. Baina hemen dakauna da, igual, filosofia edo, ez dakit kriterixo ezberdintzasun bat, eta da, gure ustetan, brigadako furgoneta bat edo foko batzuk ipintzia, edo bestolako gauzak dia gauza ordinaixoak dira, ez dira gauza extraordinaixoak inbertsio handi bat eskatzen dutenak, eta honek guretzako urteko aurrekontu ordinaixotik joan behar dira. Bestia, remanentia da itxulapiko bat, poliki betetzen jun izan geana, gu aurreko legalde bukaren 3 milioi euro pasala gendun kajan, itxulapiko moduan ez da, horretik handakagu, herri bezala dakagulako proiektu handixak, erronka handixak, diru kopuru handixak eskatzen duguena, eta urteroko aurrekontuakin aurre itxeko kapaz ez geanak, eta hor komendua, edo ukialdo gazkiaga, ukialdo beste proiektu potolo handi batzuk, mutriku bezalako horri batentzako oso zailak dienak aurrera ematia, eta urte askotan alegin batekin egindako diru boltza hori edo itxulapiko horrekin, horrei aurre itxeko gaitxasun bat edo hor lagagendun, eta ikusi deuna da legalde honetan, inbertsio batzuk biharrezkoak zen eta importantea zean, baina itxulapiko poltza hori erabilidala askotan, guretzako aurrekontu normaletik aurre inbeharreko gastu batzu edo aurre etxeko. Ez dianak bere zola kopuru potoloak edo ez dianak estrategikoak ulertuta. Importantia da nadia eta danak inbeharrekoak ez dakau. Baina, etxe baten ekonomian bezala, bazkenian aurreikuspenak egin behar dira, lehentasunak eman behar dira urtean ze inbertsio egin behar dian, ze gastu egin behar dian, eta bere itxulapiko hori edo kreditua sorpetzea jun behar baldin baga egunen baten, jun beharko gala segurazko, izatea da dakala, benetan estrategikoa dian proiektuentzako, proiektu potoluentzako, bestela aurre izango egun denak. Eta furgoneta teorestia guretzako, importante izango da, biharrezkoa da, baina, modifikazio kreditu batekin, urteko aurrekontuakin edo aurre egin biharreko osaba da, eta ez itxulapikoan jan eta jan. Zanten bezala, 3 milioi da piko eurosozen aurreko legalde bukaeran itxulapikoan, eta hain, kenduta azitza dozen obrak edo kompromisuak, datorren legaldi hasierako gatuko da 800.000 gatuko di 3 milioi hortatik. Orduan, mermatuta da itxulapiko hori, eta esan den bezala, indikan dako komendua, proiektu handi bat, diru laguntzak etorko dira, baina alare udalak jarri beharko diru kopuru handi bat jarri beharko dugu,
Eta hiru alderdixen artean komentatu izan dian beste aukera batzuk, edo hausnartzeko, edo aukera bezala ikusten dianak, inbertsio potoloak izango liakenak, eta dauna adostasunekin beharko dianak, ikusten duena da, diru poltsa hori oso mermatuta gelditzen dela, eta zorpetza joan beharko ginela aurre egin izateko. Eta, bakarrikan hori, guk alde bozkatuko dugu, batez ere ikastolako tiratuekin ados gozelako, eta furgonetiak ez kontra gozelako, baina, goz kontra erremanentetikan bideratzia. Zimaz. Jonek esan duenarekin jarraituz guk balore handu ematen diogu remanentia, beti man izan diogu remanentian, ez gea izan inoiz zorpetzaren aldeko talde bat historikoki, jabetzen gea batzutan beharrezkoa eta ezinbestekoa bilakatzen dela, eta bilakaera erabilpen handia mantzaio Jonak azaldu duen bezala gerakinai. Neurri handi baten uste dugu bai izan diela atzetikan zetozen proiektu batzu pizkat ataskauta edo gordeta edo ezin gauzatuta zeuden proiektu batzutara dedikatua. Beste gauza batzutako erabili dela, kasu honetan, Jonek aipatu da adibide bat. Behar bada bai, furgonetaren kasuan, igual aurri kontu ordinaizuetok jungo litzake. Baina, oin euki behar deun helburua da, dirua aldeun eta hobien zaintzen eta bai konpartitzen dut Jonekin, benetan estrategikoak diren, estrategikoak baina oroar. Herria osotasunen hartuta, estrategikoa izan aldian gauzetako alde batetik saiatu behar gehala dirua aurrezten, berriz, pizkatia lortzen deun gerakina haustea, eta zorpetza tokatzen bada, benetan, estrategikoak diren gauzetara dedikatu behar genituzkela. Eta hortan, Joan San Legaldi izan hasi ginen, iruko formatua, Joan San Legaldi izan aurretikan, hasi ginen iruko formatuakin, hau da, iru alderbietako bozera maien akordio bilaketa hortan, eta espero dugu, datorren noian, direnak direla, alderdiak, hemen dauden alderdiak direna direla, baina formatu hori egiteko, jarraitzeko formatu horrekin, eta garrantzi emateko, nola biteko konsensua topatzean nun gastatzen ditugun, hainbeste jasotzen edo aurrezten kostatzen dien diru horiek. Erki, batzorrean komentatu den moduan, gauzak etxeko modu ezberdina doz, helburuekin danogoz adoz, helburu hori lortzeko batetiko bestetik, guk hau plantatu dugu eta beste aukera hori ere egon bazauan, hola ekarri dugu da hola plantatuko dugu. Nik aipamentxo bat, holakotan guztau etxentzatelako, bizizunan aipatu ez horreko laburtietan 3 milioi euro gehatu ziala edo utzi ziala kajan eta hori datua da eta ala izangoa. Nez gogoratzen kopuru zehatzekin, baina ala da. Baina iruditzen zat, gure legaldixa 2019-2023 izan dana azken nengo hau, ezin degula ulertu aurretikan urte batzuk etzia espazien egon. Eta efektibamente, 19 3 milioi euro aiatu bazian, 19 txikona, 3 milioi hoien erabilera ere egin dugu. Suerte hori uki dugu. Eta 23an ere, ez da izan maitzen, eta ez da ize zerotik azten. 23an, kainetik aurrea, hemen segitzen degunok, segitzu beharko dugu, guk eindako bidiei segide emateko. Eta aurreko legealdian ere, 4 urte aipatzen danean, ondo du, 4 urte bizi izan zian, legealdi bat izan zen 4 urtekoa, baina aurretik beste 4 urte izan zian. Eta horrek eramaten dau 2011. Eta 2011an hemen mai hontan gauden batzuk egon ginen, eta 2011 hartan, esan dan bezala 3 milioi euro gehatu ziala kajan, 2011an, kajan zozen minus 240.000 euro. Batzuk esan da, bestiak ere esan enbiar. Eta orduan ere, aurra lehenuotik etorreko zen.
esan dute moduan, prozeso bizi badalako, eta hemen ize ez talako hasita maitxu itxen utzetik ez, dana da kontinuum bat, eta aurretik datorrena jasotzen dugu, eta hurrenguai ere lagatzen dixau ez. Nik uste 2011ko egoera tragiko ere esango neuke, egoera tragiko ara aiatu baginan, aiatu inala iruetzentzat arrazoi askori itxio, baina ikasi gendula, egoera ura zelako gordina izan zen. Eta nik uste hori zorionez danok ere oso presente dakaula, eta egoerak batzuk izan edo beste batzuk izan, eta ados egon da, Jon, esan desun nian, eta inogok ere esan dugu, gerakin nian, askotan erabiltzen dela gasto aurrekontutikan ere bideratu lehik ezen gastuak eta etxeko, eta hori ere bada realidade bat, normalian realidade hori oposiziotikan errazio ikusten da gobernutik baino, gobernuan zozenien beti gauzak egin nahi xan, eta diruai errazo kolpetxe jozu, ez da hori ere, hola da, posizioak askotan asko, baina, esango neuke, egisa dela hori. Baina baitxare ez dezagun naztu, eta ez dezagun esan, gerakina erabili dela, niko hain ez dakat ezateko, esango neuke ikastolako patixuan ez talkixa, en fin, gauza herribide batzuk india, gerakineko diru erabilitza esatete, igo gailuak, oain ere milioi badakau hor lotuta, altzibarrekin, iriagirrekin, en fin. Iriagirreko paete uzten. Bai, horre... Bai, horreganak ez nakazen buruan, Nik esko batxe arizian nien komentatzen, akordatzen nahi Iriagirreko legealdia zieran Iriagirreko paete utzi behar zan gendun, Kasakanpoko paete utzi behar zan ginen, Urasamendiko paete utzi deu, eta momentuan hiru obra daudenak, zuk aipatu dezun ikastolako aterpia, eta nik usten dut egin dian inbertsioak, eta erabilidana inbertsio ondietarako erabilida, edo beharrezko ikusi duena da, usten dut plenuetan pasatu ditula mugimendu guztiak. Baina, hala ere, eta horrek hola izan da, eta gu gobernutik eta eukideun arduratikan guk horrek nabarmendu behar ditugu, baina baitxare onartu, beste gasto batzuk ere, etxen diala igual, hain egoki ez diazenak, eta beste finantzak eta modu batzuk euki beharko leuekenak. Nik uste hori danon artian zeintzia eta ondo dauela, eta ekonomisa, azkenian ez da gure ekonomisa edo zuen ekonomisa, ez da mutrikuren ekonomisa, eta hori danon artian zaindu beharreko izango da. Azalpenetan, luza utxen daiela esatei eta seguru arrazoia dakela. Besti gabe, 2023 ekitaldiko aurrekontuaren 3. aldaketaren aldeko bozkak, hau batez, onartu etxen da beraz. Erki, gaurko udalbatza hontan amaitzen da, eta lehenu ere esan genduen, oandikan udalbatza bat gehixein beharko deula, tramiteko izango dana, baina biharra eukik egu ez da, Joseba, izteko. Karta onartzi izango da, beste. Eta despedida. Oso, eskerrik asko eta